Ongi etorri gure jaialdiaren aurkezpen galara. Gogorazten dizuegu zuen telefono mugikorrak itzali edo isilarazi ditzazuen. Gala eseteteko. Eskerrik asko. Bienvenidos a la gala de apertura del Gure Jaialdia. Les recordamos que apaguen o silencien sus teléfonos móviles para no interrumpir la función. Gracias. Erandion badator
Gure jaialdia ikasleen eskutik gertatzen magia, musika eta dantza, kirola eta festa, euskaratik hasten da maitia zata besta, kantu eta irrintzi, zein herri kirolak, hizkuntza eta bakea, denok bategonak, erandion sortzen da, harrotasun ura, gure jaialdia da maitia bizitzeko zua, erandion sortzen da, harrotasun ura, gure jaialdia da maitia bizitzeko zua. Ben, eskerrik asko dantzariei, txalo bere bat haientzako egin duten lan zoragarriagatik. Eta hau bai dela, ongi etorria gure jaialdiaren 3. ediziorako. Zoragarria izan da estenatokiaren gainean gertatu dena denbora gutxian. Bai, zeinen polita den, irekiera gala etxean egitea, gure jende aurrean. Baina aurtengo ekintzakataz gozatzeko prest. Tartangan gaude, gure jaialdia aurkezten irekiera galan. Baina, a ber, zer da gure? Zer jai? Gure jaialdia. Erandion hemen, bi egunetan zehar ospatzen den ekintza. Anitzeko jaialdia. Eia. Kontzertuak, antzerkia denetarik. Eta doain. Baina, aurten, 2025ean, 3. edizioa ospatzen gaude. 2025, baina norkantolatzen du guztia? Tartanga eleatziko ikusentzunezko eta ikuskizuneneko izpeneko 2. mailako ikasleek, beste zenbait bolondrez eta noski irakasleen laguntzarekin baita ere, eta, beno, nola ez, kolaboratzaile batzuen eskuz, ez da? Baina kolaboratzaileak erakutsi aurretik, galdetu nahi dizuet. Altzatu eskua, gaur eta bihar jaialdi honetan parte hartuko duzuten guztioi. Ni bai. Ze jungo txarete ikustera, zuek, zer ikusiko duzute? Kontzertuak, ze gehiago nor gehiago jungo da? Hortik ez doa inor? Ez dut ez ebez ikusten amendik gainetik, hor dago esku bat altzatuta. Bai, zer ikusiko dugu hortik? Zer ikusiko duzuzuk, edo zertaz daukazu gogo gehiago? Kontzertuak igual da, jendeak gehiago. Bai, ez da. Baina ere egongo dira beste gauza asko. Aniko zaituzte guztuzera? Asko gainea. Bai, begira, ja dauka gauza balik. Hauek dira geure kolaboratzaileak. Bai, asko. Ikusi nahi duzue, hau guztia nork antolatzen duen? Esan dugu. Euskotren. Bai. Anima Bilbao. Hori da. Bodega Riojana. Ai, ama, zelakoa ba. Nola aldatu diren garaiak, Bai, asko. Eta ni gure senarraren arropa garbitzen. Bueno, gauzak asko aldatu dira, bai, baina hobetu lertzeko, guazen aurreko urteko after movie ikustera. Ados.
Bai, ederra, zenbat gauza. Baina, hau ez da soilik tartangan egiten ez da? Erandioko kaleak eta lokalizazioak agertu dira. Bai, arrazoi duzu. Erandioko hainbutan izango ditugu ekintza ezberdinak. Ikusi nahi? Itxaron! Ui? Bai, Hene. Guneetan eta jardueratan sakondu baino lehen gogorarazi nahi dizuegu. Aurten ere kontzertuak streamingen bidez ere erretransmitituko Gia, eta gure sare sozialetan eta web gorrialde ikusi izango dituzuela, jaialdiaren gainezko informazioa. Egira jarraitu Instagramen eta YouTubeen, denetan @gure jaialdia! Bueno, baina, a ber, enait zertaz mozorratu zara. Turismo gidari bezala, Sí. ez ala. Gara udara, baina, klaro, eurek ez dute oraingo Erandio ondo ezagutzen. Ez da festivala, Ja, Euritoko eta guzti ekarri duzu. bai. noski, bai, hemen nahiko eguraldi euritsua izaten dugu. Baina euria egitekotan badakizu ekintza batzuk mugituko direlekuz, eta ez Egia. direla kalean egingo ez da, bertan bera ez usteko. Baina, bueno, honetan egingo dugu hobeto. Hori da. Zeuek jadenik zakatu alduzue jarraitu botoia geure sare sozialetan. Bai, orain bai. Ondina denbora zaudete, Ba, orain bai. Aurtengo gunen eta ekintzen aurkezpena. Ui. Egia, bai. Lehenengo gunea, tartanga, hemen gauden tokian. Aurkezpen gala gauzatzen den tokia. Bigarrena, Metroko plaza. Hori izango ditugu bai herri merkatu, Erandioko merkataria sortua, eta baita emakume artizauen azoka, gaur 3:00. Así que, badakizuen nora joan gala ostean. Bai, infopointa eta punto morea ere izango ditugu bertan. Hauek jada badaude bertan jarrita. 8:00 aurrera, udaletxeko plazara mugituko ditugu. Karpa ondora. Jaialdiari buruzko zalantzarik izatekotan, han bertan galdetu dezakezue. Egia. Dena den, ordutegiak eta ekintza guztiak eskuragarri dituzue gure Instagramen edo beste sare sozialetan. Bai. Baina, super garrantzitsua. Ondo entzun, erazoren bat ikusiz edo jasoz gero, laguntza eskaintzeko prest gaude. Eta prest egongo gara puntu morean. Guren tinko ez
esaten diogu, indarkeria matxista, arrazista, homofobo edota bestelakoei. Artea guztiontzako espazio segurua izan behar du. Diskriminaziorik gabea eta gehiagererik gabea. Hori da, ondo esan da. Bueno, urrengo lekura pasatuko gara. Urrengoa izango da udaletxeko plaza. Antze izango ditugu bihar euskal dantzak eta herri kirolak. Han bertan ere, gauean, 8 gaueko ordu bitar arte izango dira kontzertuak. Guk deitzen dugun karpagunean, baina kontu zibili. Gaur ostirala da eta metroa ez dago gau osoan zabalik, beraz adi egon. Eta artistak zeintzuk dira? Ez aldakizu nortzuk dira artistak. Ez, zuk ez? Baitu? Ikusiko dugu, igual hemen daude jarritan nortzuk diren artistak. Hartu zuk hori handia, niretzako txikia. Ongi. Etorri nezakoa zen? Ai, zelako misterioa. Zabaldu zuk lehenengo. A ber. Urbat zaila, Ostiralako 21, gaurko artista. Eskarra Musi, artista internazionala. Frantxu LB, raperoa. Zuaia taldea. Eta azkenik, Steady Rockets, reggae taldea. Potente azten da. Karpa gurea, Bai. Lehenengo aldian nazioarteko artista zaten gure estenatokeren gainean. Bueno, zabalduko dut bigarrena. Hau dira larun bateko artista. Biharkoak. Marte Lasarte, DJ Reini, Leiotik kantaldea eta Travestis. Bueno. Ederra, Bai. Bueno, zelakoak. Bai? Bani, oso gogotsu nago, kontzertu guztiak ikusi nahi ditut, orduan, banoa prestatzera. Juan, prestatu dana, gaur arratsaldean prestegon barzarako. Bai. Baina, orain kontzertuak aipatu ditugula, badakizu ezer? Ez ditugula bezlariak bakarrik karpan izango, ez? Badakizue jaialdi honen helburu eta baloren artean, artista independienteak eta berriak ezagutaraztea dela, eta artea zabaltzea eta mugitzea. Hori dela eta motorrak berotzen juteko eta potente hasita, Lara Beriainen hau zoragarria izatuko dugu. Ongi etorri, Lara! Kaixo! Egun ongo. Ongi etorri, Lana. Mil esker. Beno, dena prestatzen duten bitartean, pianoa usten duten bitartean. Konta ikuzu, entzungo dugun orain estenatoki gainean. Oraintxe bertan, entzungo duzuena da Jealousy. Jealousy nire lehen kanta da, eta, bueno, uda honetan, Instagram kontu bat irekin nuen, musika zaritzeko. Eta, bueno, uneko harremanetaz hausnartzeko pizka bat. Zergatik ez. Orduan, orain kantatu eta joko dut Jealousy. Eta noiztik dara matzazu musika sortzen? Musikarekin, txikitatik bai. Baina musika sortzen duela 2 hilabete gutxi gora bera. Hala, eta ja dituzu abestiak? Bai, 8, 10 gutxi gora bera, bai. No, Entzako dituzue. Entzuteko irrikitaz gaude denak. Osak, etxala bero bat berarentzako. Aurrera! Orain, bai. Mila esker. Hide all the words you said, no, never in my brain. My heart was all in pain, and lies towards my face. Trying to look the other way. Don't let me honest, you didn't even know the
but fool me once. Shame on you, fool twice. Shame on me. Na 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 na. So go, baby, Alice. You didn't even understand what I said. Teasing it away, you're making me fall in love again. Go, baby, Alice. You didn't even understand what I said. Teasing it away, you're making me fall in love again. Go, baby, you lose it. Teasing it away, you're making me fall in love. Making me fall in love. They're making me fall in love again. Mila esker. Eta orain, txalo bero bat, Naiaroren gure dantzaria. Oroitzapenak, zuretzat. Ikusi zintudanean, zuk nire begietan, ohitura izango zen bezala, bizitzaren beste atala. Urteak pasa direta, ez gara iraganeko Regatik gordeko ditugu gure oroitzapenak. Ikusi zintudanean, zuk nire begietan, zuk nire begietan. Ikusi zintudanean, zuk nire begietan, ohitura izango zen bezala, ohitura izango zen bezala. Ikusi zintudanean, zuk nire begietan, zuk nire begietan. Mila esker. Beno, zeinen zoragarria zure abotsa, Lara. Eta beno, zelako sorpresa ere, ez da, dantzari batekin, naia. Bai. Nork ezango luke lehenengo aldia dela elkarlanean, ez da, bikote? Bai. Galdera txiki bat, noiztik daramatzazu koreografia prestatzen? Ba, egia esan da, ez dut prestatu. Da, freestylea, barrutik dudana transmititu nahi izan dut, eta hori. Ederra, erantzun oso polita. Beno, gustatu zaigu pila bat hau, baina gu dugu lanarekin, ez da? Bai, beraz, eskerrik asko neska. Txalo bero bat, Lara Beriain eta Naiarorentzako. Bai. Jarraituko dugu, merkatu zaharrean egongo diren jarduerekin. Bai. Aurten dokumentalak eta antzerkiak izango ditugu. Gaur, Antigona antzezlana, Artaza Erromo Institutuaren eskuz. Eta
maroma dokumentala. Bihar, berriz, arima klaun izan garrantzitsua. Sarrerak erosterako orduan, kontuan izan behar duzue bi pase dela, bat umentzako eta beste bat gazteentzako. Eta arratsaldean Aitor Lopezen Begotzuel dokumental izango dugu, baina honetarako jada sarrerak agortuta daude. Gainera, dokumentala maitzean, solazaldia egongo da. Ez galdu, animatzen juteko, aurten bez ez gara ume eta zaztu. Noski ezetz. Jolasgunea izango dugu eta bi egunetan ekintza ezberdinak izango dituzue zeuen aurrentzako. Egur jolazak, aurpegi margozketa, pusgarriak... Bai, eta jonetik kanpo ere, bertan izango ditugu buru handiak eta erraldoiak Erandioko kaleak hartuko dituztela, bihar goizean. Eta orain bai, amaitzeko musika gehiagoz gozatzeko aukera izango dugu Erandioko musika eskolari esker. Gaur, arratsaldean kale jira egingo dutelako herritik zehar. Ez dugu amaitu dara. Nola ez? Egia. Bale, lehen esan bezala, jakin dezazue eguraldi txarra egiten badu, aipatu diren jardura batzuk Erandioko polikiroldegira mugituko direla. Baina espero dugu horrelako gertatzea. Hala ere, gertatzen bada, jakinarazko dizuegu gure sare sozialen bidez. Beraz, Instagramen jarraitu gutxienez. Gala amaitzen doa. Baina, sorpresa polit batekin adoten. Lehenengo, Eneko Anta estenatokira egotzea nahi dugu, aurtengo ekoizpen koordinatzailea. Txalo bero bat berarentzako, mesedez. Hemen dator. Beno, kaixo, Eneko. Kaixo. Ikusten duguna, erraza dela dirudi. Baina ez aiguzu, zenbat lan dago honen guztian atzean? Bueno, zan gure jaialdiari buruz. Gogoratzen dutiaz, bigarren mailako batekin aurkitu ginela pasillotan, eta honik begiz oso estresatu dagoen, kafe bat zeraman eskuan, eta esan zigun prestatu datorren urtean gurerako. Eta ni pentsatu nuen ez da inbesterako izango. Pues bueno. Baina benetan, sekulako lana egin duzue, hau egiten dugunaren zati bat da jaialdiaren atzean dagoen lana ikustaratzeko eta errealitatea mailan gainean jarri dugu. Gure antolatzea lan zaila izan da. Sustekoak, azken orduko ustekabeak, estresuneak, bilera amaigabeak, funtzionatzen ez zuten guztiz egon da. Beste aldetik, nire lagun eta kideen ilusioa, sormena eta lana ikusi ahal ditut. Pertsonalki eskertu nahi nuke nire klase eta ekonomiaren lana, arazo asko izan ditugu, baina oso ondo lan egin duzue eta asko gustatu zait zuek ikustea. Eta asko gustatu zait zuek ikustea zuen alde jartzen proiektua aurrera atera dadin, baina ere ezin izango genuen gure errealizazio eta soinu ikasleekin gabe. Eta ere gure irakasleekin gabe. Gure proiektu imperfektua gu bezala, baina esfortzuaren, pasioaren eta ere akatzen eta ikaskuntzaren isla da. Era berean, Erandioko udalaren laguntza eskertu nahi nuke ikaskuntza proiektu honetan sinisteagatik. Izan ere, 3 urte hauetan emandako laguntzari esker ikasleok proiektu hau aurrera atera ahal izan dugu. Horregatik, Aitzibero Liban alkatea gonbidatu nahi nuke estenatokira hitz batzuk ematera. Txalo bero bat mesedez. Eneko. Eman berario, Enekori. Eskerrik asko, Eneko. Zaitu beti ikusten, espero dut urte honetan prestatzen asko ikasi izana, guretzako konpromesu argia dago irakaskuntzarekin, eta benetan sentimenak bizten deusku esan ikasketekaz, horrek direlako betiko geratzen direnak, eta espero dut benetan horretan honek lagundu izana, eta espero dut ere bai gure herrirako eta gure herriaren oihartzuna inguruan zabaltzeko baliotea. Aurreko ekitaldietan balio izan dau, eta honetan ere holan izango dela. Beraz, eskerrik asko eta zorionak egin duzuen lanagatik, eta aurrera ondo pasadak egun. Eskerrik asko.
Esan mikrotik. Bueno, bai, hori hau hemen egin genuen tartangan. Baina esan ondo, ez esan horrela bini. Hau guk egin dugu. Hau guk egin dugu, bai, no Hori sé quién, pero gu. Txalo, bero, bat mesedez! Eskerrik asko guztiagatik, mikroa utziko dugu amendik. Bueno, orain bai, isiltasuna eskatuko dizuegu. Bai, aurten jaialdiaren abesti ofiziala sortu zuen Gorkak, eta zuzenean entzuteko aukera izango duzue lehenengo aldiz. Gubiok hemendik jaitziko gara, gu ere abestiaz gozatzeko, bai? Ez da, guazen. Ikusi. Kaixo miren, gure jaialdirako ideia bat bururatu zait. Zer iruditzen zaizu elkartzea eta azalduko dizut zertaz den? Aupa Gorka, oso ideia ona, badut lan horretarako pertsona aproposenak. Gure soinua, gure ideia, gitarra bat ozen musika maitasunez. Taula gainean argiak piztu, herri osoak ikusi dezan. Gure, esan ozen berri. Gure, dantza dezagun denok. Gure. Azakara munduari kanta, topada bakoitza gure. Elkarlanean jo dezago aurrera, etorkizuna gure eskuetan da. Kanta berri bat egingo dugu, gure oiu antzun dadin nahi edo no. Ipar izarra giratzen gatu, soinu bat egiotza batzen do. Gure, esan ozen dio. Gure, dantza dezagun denok. Gure. Grafitiz beteta, botzak eskuak elkarlanean, kemena gogo aurrera egitea, artizau antzera sortua zera, errespetua gure kantetan, batera denona baita, marraztu genuen mundua klasean, kalera jaizteko kapazak gera, plazatera dugu, ia piztuta dago, lagunta familia dator, ez, gara faltako, aldatu alduzuna, eki, bermatu kultura, aski, da gure momentua, txoko ametsa eki bihurtua, gure, esan ozen berriro, gure. Gure, dantza dezagun denok. Gure, esan ozen berriro. Gure, dantza dezagun denok. Gure, esan ozen berriro. Gure, dantza dezagun denok. Gure. Benetan! Iraire izaro eta baloi zentzako. Bueno, eta ere, gonbidatu nahi dugu Gorka igotzera, pizka bat abestiari buruz hitz egin dezan. Txalo bero bat ere Gorkarentzako. Mikro bat utzuko duzue. Beno, Gorka, konta iguzu. Nola sortu zen ideia, abestiaren ideia, eta zelako izan den sorkuntza prozesu? Baitu, pasaren urtean hitz egin zikutenean gure festivalagaz, ikusi nun festivalari falta zitzaiola lema, edo abesti eta bideo bat, uste dut festivala osatzeko, ez da? Da festival orokor bat, baina nik uste dut musika garrantzi handia duela. Orduan uste dut, abesti honekin eta bideo honekin borobildu dugula. Horrezegatik sortu da. Bai, bueno, lan ikaragarri egin duzu ezen, abestia super itxaskorra da, segurazki tengo gara danak... Gure!
dana, bueno, ezakit letra, baina hori seguro. Bueno, eskerrik asko, danagatik, eta agur. Barkatu, Etxalo bero bat! Mi eskertan, etxalo bero bat, mesedez! Barkatu. Hirugarren urtez jarraian, Erandioko kaleak hartuko ditu disiplina anitzeko ekitaldi honek. Ez galdu eta gogoratu. Ekitaldi honekin artea eta kultura ospatzeaz gain, gure planeta zaintzeko konpromisoa ere hartzen dugu. Jaialdi hau, jaialdi berdea izateaz arro dago eta keinu bakoitzak balio du. Birziklatzea, gure inguruak zaintzea, ibaiak zein basoak zaintzea, eta nola ez. Gubion arteko berdintasuna, geure publikoen arteko berdintasuna, eta planetarekiko errespetua.